Ibarran Euskal Herria Bildu izan da alderdirik bozkatuena eta ondorioz Mikel Agirrezabala izango da alkatea datozen 4 urteotan. Euskal Herria Bilduk 941 boto eskuratu ditu. 390 boto gutxiago jasota eta 882 pertsonak eman diote bozka EAJari. Ia duela 4 urteko bozkak bikoiztuz. PSek 153 boto jaso ditu eta 42 PPek. Txuriak berriz 82 izan dira. Hau horrela, EH Bilduk 6 hautetsi lortu ditu, EAJak 5 zinegotzi eta PSek bakarra. Bueno, arrazoiak ezberdinak eta egia esan, guke bai ez gai eseri osondo aztertzea, baina hor ikusi behar da bai duela 4 urte ilegalizazio batetik gentozela, 8 urtekoa, besteko 8 urte zeramatzaten lanean edo gobernantzan, eta ikusi behar da duela 4 urtekoa de bagenekigun etzala erreala, oaingo hauteskundeetan, datu horiek oso zail zeudela. Hor gebiltzan, egia esan, gure kinielak 6-7 gina duengu, kontatuz PSek bat aterako zula, orduan ez genekigunan zan 7-3 bat, hor gebiltzan, eta egia da boto galera deuki deula, EAJ PNV hilo indala, eta hor tarten, arrazoiak ezberdinak izan daitezke, duela 4 urteko bunoi etzetorren, bestetiken 11 batenak ebain nik uste behi juntzaizkiela, eta arrazoiak ezberdinak eta asko izan daitezkela ez. Udal gobernu herria egia esan guk gure proiektun oso garbi ageri izana zen, buelta bat eman behar geniola gobernantza ereduai, sakondu beharra gineukula bai parte hartzen eta beste egiteko erabatzutan, eta guk 8-kin, 7-kin edo 6-kin garbi daukaguna da, lan egin beharko dula eta partiketa hortan oendi ez gaixeri ikusi beharko dugu, bestetik oposizioak egon beharko dugu haber ze helburu eta ze lango duten bertan zehatzeko, eta eseriko gea, ikusiko dugu behek bai ze borondate eta ze lan kargartzeko presta duen, eta ikusiko dugu. Baina, printzipioz, martxa bakigu zein da udaletxekoa, eta 6 izan arren, ez arazo ikusten gobernantza aurrean. Suposatzen da, 4 urte hauetan lan egiten egon gela. Hor, pixkanaka, egon gela izan lekin eta hitz egiten, eta nik uste konturatu gela, Bilduen lana zen izan da, eta gure lana zen izan da. Gu ez dugu, buila asko egiten, baina juten gira pixkanaka lan egiten. Nik uste entzun beharko gaituztela. Guain legislaturantan egia esan, esaten dute oposizio oso motza edo, ez dugula oposizioek egin, baina aukera, eduki behar dezu oposizioa egiteko. Guain egon geha 8-2, guain 6-5, suposatzen da, gu lana egiteko gogoa daukagu, gure programa hor dago, pres gaude hitz egiteko, eta zen gaudea berguain zer egiten dute, baina diferentzia oso 59 botok izan dira, orduan, nik uste EAJ pixkanaka berrekuresten ari dela bere tokia, Ibarran. Lehenengo gauza, Mikelekin hitzein, ikusi berbe esaten dute, eta gu pres gaude hitz egiteko eta lan egiteko. Lehenengo gauza, ikusi dugu gure programa zein dan, eta programa horrekin jarraituko dugu. Baina, aurrena jakin beharko dugu bestek esaten dute. Ni badakita hitzekia atezateko sistemarekin dela, eta hori esaten dute. Atzo gauen mintzat, hori izan ziren komentarioak. Baina nik ustetik bakarriz dela. Ibarran mintzat, begiratzen bali madugu azken urte hauetan zer egin dute. Aurreko legislaturan izan bideak konpondu, gauza asko, baina goen zer. Bakarri, atezateko sistema eta punto. Orduan, ze ondorioa, nik uste jendea bai konturatu dela, bai egia da Bildu azaldu zen eta izan zen zerbait berria, jendea ilusia zaukan, baina udaletxe baten ilusio bakarrinez lan egin behar da.